Aurreko ostiralean udaletxe bizitzetako administrazio kontseilua 2015 urterako aurrekontua aurkeztu ziguten eta aurrekontu hau ezagutu eta gero esan dezakegu momentu honetan udaletxe bizitzak ez dela udaletxearentzat ikuspegi positibo batetik lantzen den zerbait. Momentu honetan karga bada udaletxe bizitzak udaletxe honentzat eta uste dugu hainbat datuk posizio hori berresten dutela. Alde batetik, 2015 urteko aurrekontuari begira, ikusten duguna da, 2013 urteko aurrekontuan emandako sekulako murrizketa horretatik ez dela berreskuratu udaletxe bizitzetako aurrekontua. Gogoratzen baduzue, 2013 urtean aurrekontua 27 milioitik 19 milioira pasatu zen 27%ko murrizketarekin, eta aurten 27%ko murrizketa horri beste 102%ko murrizketa bat gehitzen zaio. Hau da, bi urtetan udaletxe bizitzetako aurrekontua 129%a murriztu dela esan dezakegu. Argi dagoena da, aurrekontu honekin egiteko dagoena badela, jada hasita dauden hainbat operazioen azkeneko ordainketak egitea eta abiatuko den proiektu bakarra komertziorako edo merkataritzarako bideratutako hainbat lokal etxe bizitzetan bihurtzea izango da soilik, hain zuzen ere Tivoli kalean. Baina bestalde batetik salatu behar duguna da 2004 urtean udal etxe bizitzak inbertsio plan bat egin zuen, 10 urtetarako inbertsio plana, eta plan hori ez dela inondik inora bete. 2005 urtean, inbertsio plan hau aurkeztu zenean, udal etxe bizitzak 4.614 etxe bizitza zituen, eta orduan iragarri zen 10 urteko epe horretan inbertsio plan horren ondorioz, udal etxe bizitzen ondarea 1.118 etxe bizitzetan ahondituko zela. Baina datuek kontrakoa esaten digute. 2005 urtean 4.600 etxe bizitza inguru bagenituen, 2003 urtearen bukaeran udaletxe bizitzak 3.989 ondarea zuen bakarrik. Hau da, 2005 baino etxe bizitza gutxiago. Beraz, guk udal gobernuari galdetzen diogu, nun dago inbertsio plan hori, azken finean 2005 urteko etxe bizitzako purua baino gutxiago baldin badaukagu. Argi dagoena da, inbertsio plan hau etxe bizitzen salmenta masiboan oinarritu dela. Bidean, inbertsio plan horri gainberan hasi zenetik, bidean geratu dira hainbat auzoetarako garrantzitsuak ziren proiektu batzuk. Errekaldeen aurreikusita zeuden 176 etxe bizitza, eta baita ere dotazio alojamenduak errekalderako, amezolarako aurreikusita zeudenak, beste 170, eta baita ere Kortezkaleko 911 zenbakietan eraiki behar ziren eraikinak. Bertan bera geratu dira hainbat proiektu, eta ez dakigu udalak noiz berreskuratuko dituen. Eta kontran, proiektuak hainbera joan diren ibilbide berean, gora joan da udaletxe bizitzen ateetan sai dauden pertsonen kopurua. 2008 urtean, 6.700 pertsona zeuden udaletxe bizitzen atean sai, alokairuzko etxe bizitza publiko bat eskuratu alizateko, 2012 urtean kopuru hori modu garrantzitsu batean igo zen, 9.900 pertsona, egon ziren 2012 urtean alokairuzko udaletxe bizitza baten zain, eta 2013 urteko urtearen bukaeran 8.000 pertsona zeuden zain, 8.677 pertsona hain zuzen ere. Beraz, etxe bizitzen kopurua gainberan doan bitartean, ateetan zain dauden pertsonen kopurua gora dijoa. Eta bestalde batetik ikusten duguna baita ere da, lehenengo aldiz, legegintzaldi honetan, udaletxe bizitzen deskapitalizazio argi nabari bat eduki dugula, udaletxe bizitzetako 5.000.000 € deustuko kanalaren irekierarako bideratu izan zirelako gogoratuko duzuen moduan. Beraz, udaletxe bizitzak deskapitalizatu egin dira zorrozaurreko operazio espekulatiboa ordaintzeko. Eta beraz, argi dagoena da, udaletxe honen lehentasuna ez dela inundik inora alokairuzko parke publikoa. Guk oso argi daukagu hori hasieratik, pentsatzen dugu datu hauek horretan gure posizioa berresten dutela,
Eta guk udal gobernuari eskatzen diogula, eskatzen dioguna da, aldatu dezala behingoz, alokairuzko etxe bizitza publikoari begirako daukan posizioa, eta benetan apostu irmoa egin dezala alokairuzko parke publiko, ganorazko parke publiko bat edukitzeko.